Sormena. Gizartea. Etorkizuna. Enpresa. Aukerak. Ekintzailetza. Honek besteak beste, lehenengo batxilergoko ikasleek aste oso batez garatutako proiektuaren osogaiak. Erronka bat euren esku, inguruneari adituz, somatzen eben behar izan bateri erantzuteko, enpresa bat sortzea eta berau ekintzaileen azokan aurkeztea. Kaixo, gure enpresa Euskarbi du izena, eta Euskarbik birziklapena sustatu nahi du. Zelan era praktiko baten eginda. Hau da gure bezeroek haien euren etxeetan zabor birziklagarria ekarriz eta guk produktu horriei erabilpen berri bat emoten. Gure enpresa Growing Up Enterprises deitzen da, eta egiten duguna da sare sozialen bidez, enpresa autonomoak bermatu egiten ditugu, hainbat zerbitzu ezberdin eskainiz. Zeliako izan ala ez, fast food osasuntsua eskaintzen duen jatetzea sortu dugu guk, Guai izenekoa, eta gure helburua da zeliako izan edo ez, azkenean ezberdintasunik ez egotea. Ikusi dugulako azkenean zeliakoak joan behar direla beti galdetzen eta zer nolako janaria jagen alduten edo ez. Kasu honetan, gure enpresa LA elkartea gaituko da eta guk salduko duguna izango da aplikazio barri bet Bizkaiera indartzeko, Bizkaiera sustatzeko. Ikusi dugu gaur egun arazo nagusienetako bat, ikastoletan batuera lantzen dabela da. Bizkaierari esakola daukan beste garrantzia emoten. Errotarako aplikazio bat sortu dugu eta bertan aurkituko zuez hainbat ariketa, taulak eta abar Bizkaiera landuteko eta euskera hobetu ahal izateko. Ni Agnodis elkartearen koordinatzailea naiz eta gure elkarteak eskaintzen duen zerbitzua da eraso sexistak sufritu duten emakumei leku eroso bat haien historiak kontatzeko eta haien artean laguntzeko. Gure enpresa birziklatu eta erabazi izena dauka eta egiten dagoena da arazo bati konponbidea bilatu. Orduan gure arazoa da Euskal Herrian kutsadura tasak altuak dirala eta horretarako makina bat sortu dugu eta makina horretan zuk birziklatzen duzuna botatzen duzu eta gero birziklatzeagatik errekonpentsa ekonomiko bat daukazu. Eta aparte, hitzaldi batzuk egingo dugu industria eta unibertsitate desberdinetan.